Euskara askorentzako da ikastolako beste asignatura bat, ezta? Eta euskararekiko lotzen duten bizipenak dira nahiko estresanteak kasu horretan, ez? Orduan, eukitzea sentimendu batzuk, bizipen batzuk euskararekin lotuta, positibo, galaiak, talde giro horretan oso importantea da, nire ustez. Niretzat euskara beste hizkuntza guztik bezalakoa da, baina garrantzia pixka handiagoa dauke galtzen ari delako hemen ingurun eta hitzita gustatzen zait horretik. Naturalki gainea, ez da derrigortzen dugun zerbait, naturalki atatzea. Erdeaz posteiten da askotan, Azkenean euskara gutxinaka galdu egiten da. Behatzen dugunean hitz egiteak lagundu egiten du. Euskara hemengo hizkuntza eta ja hemen bizi gara berabiltzea. Euskara da bizitzeko modua gurea.